Donostian kokatuta gauden enpresa bat gara, eta software garapenan egiten dugu lan. Aurten justu abuztuan, ba, 20 urte izan dira bai, bere sorreratik. Gaur egun 25 pertsonako lan taldea gaude. Gehienak informatikariak dira eta taldean beste zati handi bat aholkulari teknologikoak. Bere fundatzailea Iñaki izan zen, eta bueno, informatika asko gustatzen zaion eta ikasketak medio ba ona hasi zen neurrirako soluzio batzuk eta garatzen eta hortik ba bueno izen bat emanaian enpresari ba otu zitzaion zitu izena ematea ez dela oso izen ezaguna baino fruitua esan nahi duna. Alde batetik zerbitzuei bideratutakoak eta zentzu hortan ba aipatzearen ERP propio bat daukagu garatuta. Alor sozialera ere bai bideratzen ditugu gure soluzioak eta ipagen hitzake adibidez elkarte gastronomikoei bideratutako Sogest aplikazioa, ba gaur egun 200 elkartetik gora instalatuta daukaguna edota aiora komunikazio tresna bat eta beste alor bat industriara bideratuta gaudena, ba azkeneko urte hauetan ba zitun ba pisu nahiko handi hartu duen alorra izango litzateke. Bai egiten ditugula neurrirako produktuak, baina azkeneko 4-5 urteetan garatu dugu produktu bat, Eris izenekoa. Eta dago oso fokalizatuta gehien bat bere sorreratik mekanizatuta jorren digitalizaziora, non hartzen ditugun makinetako datuak denbora errealean eta Erisi esker helburun azkeneko helburua da mekanizatuta jorrauek beraien efizientzia eta produktibitatea handitzea. 80% esango nizuke Euskal Herrian bertan daudela, bai azkeneko urte pare honetan, bai hasiera pixkat ba, estatuko ba, Madrilera, zein Bartzelonara joaten, Italian ere bai adibidez makina batean instalatu dugu Erisa. Gure lan hizkuntza orokorrean bai da euskera. Bai gertatzen zaigu gure lan profila informatikoa denez gehien bat azken urteetan bai kostatzen zaigu informatikari gutxi egotearen ondorioz, ba gero eta gehiago kostatzen ba euskera ondo menperatzen duen informatikariak aurkitzea. Zituk dauzkan produktu estandarrak da emagun ba Sogest, Eris edo Aiora bezalakoak bai sorreratik egiten ditugu euskaraz, zein beste hizkuntzatan. Egia da gure bezeroan portzentai oso handi bat euskalduna dela, eta orduan gure lantaldeko bilerak bai bezeroekin zein internoak euskaraz egiten ditugu, eta hori bai eskertzen dela, ze azkenean zure ama hizkuntzan hitz egiten duzun garaian, ez? Deno gaude erosogo. Nik uste ez gaudela gaur egun oraindik oso ituta euskaraz erabiltzera lor teknologikoko soluzioak, baina bueno, lehen pausa behintzat da aukera behintzat euskaraz erabiltzeko aukera hori izatea, ez? Eta bueno, zitutik bai egiten dugu apustu zentzu horretan eta bai eskaintzen dugu gure soluzio horiek behintzat euskaraz erabiltza eta bultzatzen dugu baita ere ba, euskaraz erabil daitezen. Gizarteko beste esparruetan bezala, ba, industrian ere bai kostatzen ari dela, ez, gizarteko beste esparruetan begiratzen bade gure, bai, administrazio publikoan, zein osakietan, ba, zenbaitetan arazoak ditugu euskaraz hitz egiteko eta naiz arazoak ez duki askotan bai daukagu denok, naiz euskaldunak izan, ba igual erderara jotzekoa edo eta industrian ere bai nik uste ba gaudela normalkuntza prozesu horretan eta lehen pausoa behintzat bai da ba soluzioa garatzen ditugunok behintzat ba euskaraz erabiltzeko aukera ematea. Beste alde bat idio, nik uste denon kontzientzia hartze hori dagoela ba, euskara sustatzeko ere bai industria esparru hortan. Batzutan nik uste bai daukagu ohitura igual euskera naiz igual bizitza pertsonalean igual euskeraz hitz egiten dugu, baina gero lan mundura sartzen geranean, ba askotan gaztelera edota ba eremu industrialean gero eta gehiago ere bai igual ingelera erabiltzen da. Nik uste denon gain dagoela bai soluzioa garatzen ditugun ongain zein gizarte bezala erabili behar dituenak ere bai, ez, kontzientzia hori hartzea eta ere bai euskera erabiltzeko apustu bat ite. Oso baliagarria da, ze gaur egun gertatzen dena agian badakigula, ezakiz, Alemanian garatu duten azken punta-puntako teknologia zein eta ez degula ezagutzen ba, aldameneko eraikinean igual zer garatu duten, ezta. Eta zentzu hortan indeusek bain erostez indarra emango dio, ba, euskeran alde lan egiten dugun enpresetako soluzio horiek, ba, gure inguruak ere ezagutu ditzan. Euskal Herria ez da oso handi eta ozaokoak ere bai badu bere eragina, ez? Baina azkenean sare sozialetan edo eukidezaketen oi hartzuna ere bai, ba, ozaokoak baino askoz ere handiagoa edo zein webgunetan edo YouTubeen edo publikatzen den bideo batek edo orduan nire ustez da zarata sortzea nolabait, gero eta zarata gehiago, azkenean geroz eta jende gehiago gana iritsi da. Azkenean zure hizkuntzan hitz egin, lan egin eta harremantzeko aukera daukazunean eroso gaudela denok, eta beste, ez dakit, beste
balio bat baduela ez sentitzea behintzat atzerriko edo zure etxea. Industriara oso bideratu dago da azken urte hauetan eta eriz soluzioa da ba, oraintxe bertan gure jardunan uneko oso handi bat hartzen duena. Eta bai gaudela da beste eremu batzuetara zabaldu nahian, ez? Adibidez, fabrikazio aditiboa edo plastiko estrukzioa zein beste sektore batzuetara, ez? Eta bestalde ere bai gure erronka hurrengo urtetara begira, bueno, ja hasita gaudela, da gure soluzio horietan adimen artifiziala txertatzea.